Zainduz programa 2019an sortu zen. Laboral Kutxako jendearen artean osasuna, ongizatea eta segurtasuna sustatzeko asmoarekin. Gure helburua zen bizitza ohitura osasuntsuak bultzatzea eta horretarako urte guzti hauetan ekimen ugari jarri ditugu martxan. Eta nik uste dut kolektiboak ulertu duela Laboral Kutxak pertsonen osasun eta ongizatearen inguruan daukan ardura benetazkoa dela. Eta azken finean, Zainduzek daukan helburua da erakunde seguru, osasuntsu eta jasangarri batek daukon beharrei erantzutea. Eta hori izan da azkenean, Intramako ziurtagiri eta sarietan aitortu digutena. Ziurtagiri horietan Wellbeing Corporate top 40 enpresen artean aitortu gintuzten eta aitormen horrek eman zigun albidea sarietara aurkezteko. Aurkeztu ginen eta ongizate fisikoan bigarrengo saria eman ziguten. Eta bukatzeko, gustatuko litzaidak esatea azkenean horrelako ongizate korporatibo programak dituzten entidadeak beraiekin dakartela pertsonak kudeatzeko beste modu bat, kudeaketa askoz ere humanistikoagoa, humanoagoa, Eta alderdi hori oso garrantzitsua dela gaur egun enpresa daukagun talentua erakartzeko eta geure garatzeko erronkarentzat.